Bueno, arratsaldeon, ongitorriak berriz ere gure ekitaldietako batera. Gaur, gurekin Malen Lizarralde daukagu. Malen eta biok pentsatzen nuenaren kontra, bastante gauza azkagu komunean. Ez dakit arkeologo edo historialari. Biak. Badirudi eskarmentua izan dula bi albotan. Oain gehiago historialari bezala. Arkeologo bezala zailagoa da. Zailagoa da, ezta? Jarraipen bat izate askotan kostatzen da. Baina, tira, Malenek izan du, eskabazioetan egon da, historian lizentziatua, masterra bai egin duzu, ezta? Eta, pedagogia kurtsoa egin duzu, irakasle bezala izateko, unibertsitatean ari zara amaitzear dago. Eta, justu, berri honak tesia depositaturik, orduan zorionak, seguro cum laude izango dela, eta amaitzen zunean, esai guzu mesedez, porque interesgarri izango da irakurtzea. Malen pixkat, gure aditu nafartar berezia da, gaur hitz egingo digu pixkat, burdingintzaren, burdinoleen inguruan, eta, ez didazu utzi hitz egitea, porque nio gai nire, bauzkat nire interesa gai honetan, gustatuko litzaiake, zuk gaur prestatu diguzuna entzutea, eta gero igual agian galderaren bat ingo izut. Bale, eskertuko dizut. Orduan, eskerrik asko etortzearren, eskertzen dizugu parte hartzea, eta, espero dut zuek disfrutatzea gaurko hitzaldia, ze hitzaldi, barkatu, hizlari potentea hau gaur, eta, bai. Ez nuke esan, baina saiatuko nahi zongiten. Xumea, gutxienez, bai. Eskerrik asko eta, nahi baduzu hasiko gara. Eskerrik asko. Zuri. Asteko eskerrik asko, gonbiteagatik, eta hemen zauten guzti bai, etortzeagatik. Nik gaurkoan, izenburuan ikusten duzuen bezala ez, Gipuzkoa rola gizonak eta Burdinola jabeak Nafarroan, aro berrian zehar. Hori izanen da gaurko nire hitzaldiaren izenburua eta hortaz mintzatuko naiz, ez? Gai hau da nire ikerketan, nire tesi horretan, ikerketa zabalago horretan, barruan dagoen azpigai bat, esan dezaket. Hau da, zabalagoa den gai baten azpigai bada, eta zabalagoa den gai hori edo nire tesiaren ikerketa izan du dena Nafarroako burdingintza 16. mendearen eta 18. mendearen erdialde arteko hori, garai hori izan da, ez? Burdingintza orokorrean ikertzea. Hortaz, nire tesian burdingintza ikertzeaz gain, burdingintza ulertuta zerbait zabala bezala, merkataritza, ikazkintza, mehatzaritza, langileak, azpigai asko sortu zaizkit, eta azpigai horietako bat, nolabait gainera garrantzia berezia hartu duena izan da Gipuzkoarren presentzia Nafar burdinoletan. Eta hori da gaur ekarri dizuetena, eta gainera ere nolabait ziklonekin lotzen dena, ez? Gipuzkoako historiaren pasartez ezagunak hortan, Gipuzkoarekin lotura hemen dago. Bestela, nire gaia o nire ikerketan normalean Nafarroan, ez da Nafarroan mugatzen, ze ezinezkoa da Nafarroa bakarrik ikertzea, gainontzeko lurraldekin loturan ez bada, baina normalean nire ikerketa gaiaren lurraldea Nafarroa da. Aipatzekoa da ere bai, hemen Gipuzkoa rola gizonak eta Burdinola jabeak ekarri dizkizuet, horietaz mintzatuko naiz, baina ez ziren horiek bakarrak Gipuzkoarrak Nafarroan, langileak, mandazainak, ikazkinak, mehatzariak, denetatik aurki ziteken. Eta Gipuzkoarrak Nafarroan bezala, Nafarrak Gipuzkoan, gaur ni hemen nagoen bezala, Nafarroa. Beraz, esan dezaket, langileen joan etorria osoikoa izanen dela, eta oraindik ere badela, eta bereziki nabarmena da, baina esan dizutena, ez? Maiztertzan, errentan, eta jabetzan Gipuzkoarrek izan zuen papera. Pasatuko naiz, barkatu. Hau da, nire ikerketa eremuaren zehaztapena, ez? Nafarroko burdinolak betez ere ipar-mendebaldean kokatzen ziren. Hau da, Kantabrian isurialdearen muga, eta nire ikerketa eremuaren zehaztapena. Hori izan litzateke. Kizuenez, burdingintzak ikerketa
burdinaren ikerketa kronologia eta espazio asko uztartu ditu Euskal Herriako historian oso garrantzitsua izaten gai bat izan da. Oso ezaguna da, asko ikertu da, Bizkaia eta Gipuzkoan baita Araban ere. Burdinak izugarrizko garrantzia izan zuelako, Kantabriar isurialdeko herrien historian edo zaztapenan. Eta burdina bera ere, ez soilik aro modernoan, oda burdinola hidraulikoetan, burdina aurretik eta ondoren ere, haizeolekin eta labegaraiekin ere oso garrantzitsua izan den gai bat izan da. Ze gertatzen da, Nafarroan, oraindik ikerketak ez direla hainbeste egin, ez? Gipuzkoa eta Bizkaiekin konparatuta batez ere, Nafarroako burdinolak oso gutxi ikertu dira esan daiteke, ez? Bere osotasunean hartuta, bai ikertu dira batez ere Erdi Aroan zehar, baina aro modernoan oso tokiko edo burdinola konkretuen ikerketak egin dira soilik. Eta hori da ere bai arrazoi bat, Nafarroko burdingintza ikertzen hastearekin, hainbeste bide edo adar irikitzen direla, ez? Ez dagolako landuta oraindik edo sakonduta. Gipuzkoar Ola Gizon eta Burdinola Jabez hitzein aurretik, nahi nuke pixkoat hitz egin Gipuzkoa eta Nafarroaren harremanaz, gero sakontzeko beste nire muina den gai horretan. Eta, esan dakizuenez ez, Euskal Lurraldeen ekonomia zentzu zabalean itsasora begira osatuta zegoen, eta Nafarroa ere zirkuito hortan sartzen da, ez? Eta batez ere Nafarroa iparraldea, Kantabriar isurialdeko Nafarroa. Erroinuko, Nafarroan ekoitzitako burdin gehienak kostaldeko portuetara bideratzen ziren produktuak, burdinolan ekoitzitako produktuak Kantabriar kostaldera bideratzen ziren orokorrean, eta batez ere Gipuzkoa ekialdeko portuetara eta Lapurdikoetara. Zergatik dakigun bezala, Nafarroak itsasorik gabeko erreinu bat zelako. Orduan, itsasorako sarbide hori Kantabriar, Gipuzkoa eta Lapurdiko portuetatik lortzen zen. Era berean, Nafarroa bere osotasunean, ez Nafarroa mendialdea bakarrik, baizik da Nafarroa Atlantikoaren eta Mediterranearen erdibidean dago, eta zegoen, eta horrek ere garrantzia dauka, ez? Produktuen joan etorrian, erdibidean kokatzen da Nafarroa, eta nazioarteko merkataritza sare zabal batek ahalbidetzen dio ere, kokaleku privilegiatu hori edukitzea. Hori dena ere, burdingintzarako mesedegarria izanen da. Hala ere, kokagune privilegiatu honek bestelako egoerak ere etorriko dituzte, Nafarroa Frantziaren ez da Gaztelaren artean dago, eta Nafarroa konkistatzen denean, Frantziarekiko mugaberria Nafarroan kokatzen da. Horrek ere burdingintzan eta merkataritzan eragina du, ze frantsesen erasoaldi gehienak, bidasoaldetik sartzen ziren, eta bortzirietako, eta batez ere bera, lesaka, etxalarko burdinoleak sufrituko du bortizkeri hori edo atake horiek edo, ez? Gipuzkoa eta Nafarroa bereizten ditut, ez? Entitate ezberdin bezala, eta tartean erreinuaren eta probintziaren muga zegoen. Baina, gaur egun gertatzen den bezala, ez, mugak ez dira estatikoak, mugak esanahi asko dauzke, eta muga geografikoa askotan lausotu egiten da. Era berean, Gipuzkoa eta Nafarroaren arteko muga, Lapurdikin ere, edo iparraldearekin ere berdin gertatzen da, eguneroko jardunen eta jurisdikzioan bat egiten, eta baita ere mugetako elkarrekintzen ondorioz, iragazkorrak diren mugak bilakatzen diez, joan etorriak ohikoak direnak, arazorik gabe. Gipuzkoa eta Nafarroaren artean zer gertatzen da, bi marko juridiko ezberdin direla, eta horien arteko bizikidetasun badagola, eta muga oso dinamikoa dela. Muga honetan fisikoki zer daude, bidesariak edo Nafarroako taulak direnak, ez? Hoiek gabe, muga bera ere, askotan ez da nabaritzen. Eta hemen adibidez, ekarri dizuet, Francis Brumont historialariak nola azaltzen duen hori, ez? Mugaren izaera hori. Haren arabera, mendietako eta haranetako herrietako biztanleek, merkatari ekoizle edota mandazain,
parte hartze etengabeko izan zuten muga ez gaindiko merkataritzan, irismen handiago edota txikiagoan izan. Eta mugarekiko zuten egunerokotasuna haintzen handia, ez? Haintzen ohikoa, bidesari posturik edo taularik ezean, muga bera ere ez zela existituko, ez? Hau da, baina arte esan dizueten guzti hori, erraztasuna zegoen muga igaro eta komertziatzeko, joan etorrian ibiltzeko, baita ere urtarokako lanak egiteko, langileak joan etorrian, bai mugaren alde baten zein bestean, ez? Bai Gipuzkoarrak Nafarroan, bai Nafarra Gipuzkoan, edo eta iparralde Nafarroan, Baxe Nafarroan. Eta, bueno, jendea mugitzen den bezala, produktuak bai, ez? Mugitzen ziren. Era bat, bueno, nire gaiaren ikerketa burdina da, burdingintza da, baina burdina etzen kostaldera bidaltzen zen gauza bakarra, eta Nafarroatik Kantabriako portuetara erabaten zen produktu bakarra, ez? 6. mendearen hasieran erreinua nekazaritza eta abeltzaintzara bideratuta zegoen batez ere, Nafarra erreinua bere osotasunean, eta ipar isurialdeko mendialdea, iparraldea eta hegoaldea eta erdialdean arteko harremana erabatekoa zen, ez? Oso komplementarioa zen dezakegu. Kontraste handia egonda ere elkar komplementatzen ziren. Hau da, barne merkataritza oso aktiboa zegoen. Baina, barne merkataritza, dakigun bezala ez da erreinuaren mugetara mugatzen. Erabat esaten nahi zen kontzeptu hortan, ez? Iragazkortasun kontzeptu hortan. Zer gertatzen da, Euskal kostaldetik, arrain freskoa eta lehorra eramaten zen batez ziren Nafarroara, eta aleak, ardoa eta aziendak ekartzen ziren onera, ez? Eta itsasoko produktuen trukean ere askotan, burdina eta hiltzeak ere ekartzen ziren. Enaiz ere bat esan eramaten Nafarroara, ekartzen ziren onera kostaldera. Horri gehitu beharra zaio, Berdiarotik, Iruindar eta Donostiar merkatarien arteko harreman oso estua dela, eta gaina privilegio ezberdinez lagundua izan zela. Beraz, Nafarroak Euskal kostaldean aurkituko du bere produktuen irteera nagusia, eta batez ere mendialdea. Mendialdea da, leheno hasieran aipatu dizueten eskualdea, ez? Bertan kokatzen dira ia burdinola guztiak, Kantabria Isurialdaren iparraldean gainera, eta salbuespena izanen litzatezke Luzaideko burdinolak. Orduan, produktuen irteera nagusia kostaldean aurkitzen zuen, Baionatik hasi, eta ia Bilboraino, eta tartean, hemen dauzkezuen portu hauekin, ez? Donibane Loitzunen, Hondarribi, Pasaia, Donostia. Aurkitzen dira ere, Aragoira bidaltzen diren burdinaren erreferentziak, baina askoz ere urriagoak dira. Iruñera ere bidaltzen ziren burdinak, baina horiek ere referentzia horiek askoz ere urriagoak dira. Hau da, gehiengoa orokorrean Kantabriar portuetara bidaltzen zen, gero bertatik itsasoratzeko. Gainera, Kantabriar joera horri indartzen duen beste adibide bat, 1585ean, Nafarroako lagizonek eta Holandrek sinatutako hitzarmena da. Hitzarmen hau, burdinoletako arduradunek sinatu zuten erregeordearekin. Momentu honetan, Nafarroako erregeordea zen Kaineteko markesa, eta bere ordezkari baten bitartez, olagizonekin hitzarmen bat sinatzen da. Izanen da, burdinolen sistema fiskala eraldatuko duen hitzarmena. Hitzarmen honek zehaztu zuen, Gipuzkoako probintziara, Frantziara, Biarnora eta Guienako dukerrira burdina erabateko askatasuna izanen zutela Nafarroko burdinolek. Eta, gainera, askatasun hortaz gain, sistema fiskala aldatzen da, eta ekoitzitako kintal bakoitzeko 6 marai ordaindu beharko dituzte Nafarroko burdinolek. Horrek zer esan nahi du, gainontzeko karga guztiak, gainontzeko zergak, alkabalak, lezta, Erdiarotik ordaintzen zen zerga bereizgarria, edo bidesariak ordaintzari uzten direla. 1585etik aurrera, burdinolek egoitzitako kintal bakoitzeko 6 marai ordainduko dituzte, tauletan, bidesarietan, eta gero 6 marai horiek egonkortuko dira urteko 15 dukatetan. Eta hola, gainontzeko zergetaz salbuetsita gelditzen dira.
Honek erakusten dona da, argi indartzen du ideia hori, ez? Burdina, Nafarroako burdina, kostaldera bidaltzen zera, lortzen du askatasuna Gipuzkoara, Lapurdira, Biarnora eta Guienako dukerrira eramateko. Eta gainera, hitzarmen horrek ere nabarmentzen du, Aragora bidaltzen zen burdinak bidesariak ordaintzen jarraitu beharko zuela, aurretik bezala, aurreko egoeran berdina zen. Eta konposizio edo hitzarmen honetan, hitzarmen hau sinatu zuen burdinola konposatuak bezala izendatzen dira, ez? Baina bazeuden konposatu gabeko burdinolak, adibidez, luzaidekoak. Luzaidekoak ez zuten hitzarmen hau sinatu eta jarraitu zuten aurreko zerga sistema berdinarekin. Bai bazuten erraztasuna Donibane Garazitik Frantziarantz bidaltzeko burdina, baina baita ere Aragoira bidaltzen zutelako ere burdin asko. Hortaz, burdinaren merkaturatzak eta gero jendearekiko harremanak ere ikusiko du Gipuzkoa eta Nafarroaren artean normalen bide naturalak direnak edo hartzen ditu, ez? Gaur egun oraindik mantentzen dira harreman estu horiek. Zer esan nahi dut bide natural horiekin? Adibidez, asko zerrazagoa zen Leitzaldetik, Aresotik, Iruñera bideratzea burdinak, Bortziritatik baino, ez? Leitzaldetik, Arakil, Larraungo mandazainen bitartez bidaltzen ziren Iruñera. Eta era berean, Leitzaldetik asko zerrazagoa zen Donostiara bidaltzea produktua, gehien bat hala bidaltzen ziren. Tartean baita ere Tolosara, hiribildu garrantzitsua zegoelako erdibidean. Bestalde, Goizueta eta Aranok anizlarreak adibidez, baina baita ere Eratxun Ezkurra hemengo burdinola hauek eta Leitza iparraldekoak ere, Urumeatik ere Donostirantz bidaltzen zuten burdinaren gehiengoa. Bortzirietatik ordea, ohikoa izanen da Bidasoatik Hondarribiara bidaltzea, eta tartean gainera zegoen, Nafarroako ibai portu bakarra dela Montoiakoa Bidasoan. Ia Gipuzkoarekin muga, baina Nafarroa berako udalerrian, kontzejuan. Era berean ebai, Bera eta Etxalarrek askoz ere erraztasun gehiago ukiko du beraien burdinak Lapurdira bidaltzeko, beraien bideetatik ere, mendialdetik. Eta azkenik beste bide bat izanen da Horreagako bidea, ez? Luzaideko burdinolek hartuko dutena, Iruñarekin lotzen dena. Orokorrean 3 bide nagusi aipatzen dira beti, Gorritiko taulatik Tolosara eta Donostiara joaten zena, lehenengo aipatu dudana, Bidasoa ibaitik Hondarribiara joaten zena, eta azkena Pirinetako bidea, ez? Frantziarantz zioana. Ez ziren ordea bakarrak, horren oinarrizkoak eta askotarikoak ziren harremanak sortzen ziren bideak ere biderkatzen zirela. Anizlarreatik esaterako, anizlarrea da Goizuetak eta Artikutza inguru guzti horrek hartzen zuen, iraganan hartzen zuen izena da. Anizlarreatik adibidez, ebai, Donostiara Urumeatik iristen baziren ere, oso ohikoa izanen da, Errenteriatik Pasaira, bide hau, ez? Hemen mapa honetan ere ikusten duzuena, Oiartzun tartean izanik. Gainera ere, Errenteriako bideaz gain, Urumeakoa ere garrantzitsua, erraza zen Goizuetarrentzat, eta batez ere Aranoko burdinolentzat, Ereñotzuko portutik, ibaiez produktuak ekartzen zirelako Donostiara. Eta, produktuak hartzen zituen bide hauek ere, jendeak hartzen zituen. Orduan, askoz errazagoa izanen da Tolosaldeko hola gizonak eta maizterrak Leitzaldean Aresona aurkitzea, Bidasoaldekoak Bortzirietan, eta esaterako Errenteria eta Oiartzungoak Anizlarrean Goizuetan. Hau da, bide natural horiek jendeak ere hartzen zituen edo, errazagoa zen. Eta baina bai, hola gizonez eta holandrez ere hitz egiteko, Burdinola Nafarren albisteak
erreferentzia dokumentalak Berdiaroan hasten diren momentu beretik, Gipuzkoarren izenak ere agertzen dira dokumentazio horietan. Bai? Ez dira gertuko soilik jabetzan eta Burdinolen finantziazioan, baita maiztertzan ere, eta leheno esan bezala, langile espezializatu gisara, ofizioak betez, eta joera hori batez ere 16. mendean indartuko da. Aipagarria da ere, leheno ja pixko aurratu dizuet ez, Gipuzkoarrak Nafarroa ipar-mendebaldean aurkitzen diren bezala, osoikoa izan dare bai, Lapurtarrak batez ere Ezpeleta, Sara eta Senperekoak adidez, Urdazubiko monasteriaren Burdinoletan aurkitzea. 17. mende amaierara arte, Lapurtarrak izanen dira Urdazubiko monasteriaren Burdinolak errentan hartzen dituenak. Eta baixen nafartarrak luzai dene bai, ez? Leheno aipatu joten bideoiek jarraituz. Hamalaugarren mende amaieratik aurkitzen dire onuradun Gipuzkoarrak Burdinola Nafarretan. Nabarmendu behar dare bai, Nafar Burdinolek ez zutela Burdinolen foru bat, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban gertatzen zen antzera, edo ez da aurkitu benipin horren referentziarik. Eta beraz, berariazko legediarik ez zuten, eta ez da ere gorputz juridiko bat zehaztuta Burdinolen jarduna zehaztuko zuena, ez? Orduan nola egiten zen, nola sortzen ziren Burdinolak, nola arautzen ziren. Berdiaroan, izanen dira erregerreginak, Nafarroko erregerreginak, zuzenean norbanako bati emanen dietenak baimenak Burdinolak eraikitzeko edo berreraikitzeko. Eta baimen horietan arautuko dira Burdinola horiek eta olagizonek edo landreek izanen dituzten eskubideak eta bete beharrak, ez? Zer gertatzen da, Berdiaroan lizentzaiek oso lausoak direla, hemen karri dizut adibide bat, Leitzako Ibero Burdinolarena, eta zergatik dire lizentzia lausoak, izena bai aipatzen da ez, nori eta ze Burdinola ematen zaien, baina gero ematen zaie ere bai eskubidea mehatzeak hartu, ikatza egin, gure mendietan, baina mendi horiek ez dira inoiz zehazten. Zehaztapen hau bai iritsiko da 16. mendetik aurrera, lizentzia hauen ardura kontzejuek hartzen dutenen, ez? Kontzeju bakoitzak bere lurraldean dauden Burdinola horien baimenak ematen hasten direnean. Orduan bai, zehaztuko dira oso ongi muga horiek. Eta Burdinolak eduko dituzten eskubide eta bete beharrak. Lizentzia horiek baitetan ezartzen zituzten mugak ere, zer ikusia izanen dute, eta zer Gipuzkoarrekin, auzotartasunaren ideiarekin, ez? Hemen ekarri dizkizuet adibide pare bat, biak dira Leitzako Sarasain Burdinolarenak, bata da 1817koa, bestea 1550koa, hau da, alde deixente dago kronologioki, baina lehenengoan Martin Laskoain eta Juan Andosilla Tolosarrei erreginek ematen diete baimena Leitzako Sarasain Burdinola eraikitzeko, baina bete beharretako bat izanen da etxe bizitza ere Nafarroan hartu beharko dutela, hau da, Burdinolan bizi beharko direla. Zer gertatzen da 1550ean, ja, bestelakoa da egoera. 1550ean Martin Perez Segura, donostiarrak, merkatari eta eskribauak, Sarasain Burdinola berregiteko baimena jasotzen du ere Leitzako kontzejuagatik, baina Leitzako kontzejuak argi uzten dio Burdinola eraikitzeko baimena izan da ere, ezingo duela ez auzotartasuna lortu Leitzan, ez da bozkarik ere. Hau dago lotuta gehiago herri lurren erabilerarekin, ez? Ja mugatzen da nolabait aurretik hain lausoak ziren lizentzaioetan, ja 16. mendean askoz gehiago mugatzen da hori. Eta ja Martin Perez de Segurak ez du lortzen auzotartasuna. Hemen ekarri dizkizuet Berdiarorako 14. mende amaiera eta 15. mendean zehar aurkitu diren Gipuzkoar olagizonen referentziak Nafarroan. Sarritan gainera olagizon hauek burdingintzarekin
aurretik lotura duten jendea izaten da, lotura estua dutena, familia, burdingintzarekin lotura duten familia osatzen dituzte, eta Nafarroan burdinolak dituzte, Gipuzkoan ere izaten dituzte, ez? Adibidez, Lope López Laskibar lehenengoak, 1787an, Aresoko Aruspide burdinolaren jabetza zeukan. Lope López Laskibar hau ere Tolosako alkate izandakoa zen, eta Aresoko Aruspide burdinolaz gain, Berastegiko Nordeiza burdinola ere berea zuen, Laskibartarrena zen, eta baita Beriñas Berastegiko burdinola ere. 1909an Aruspide burdinola berreraikitzeko baimena eskatuko du, sute batengatik suntsitu delako, eta errege barkamena jasoko du. Errege barkamenak ziren, burdinola horiek berre egiteko, errege koroak ematen zituzten laguntza moduko batzuk zergak barkatzeko zenbait urtez, eta burdinola eraiki ahal izateko bultzada moduko bat, ez? Eta hori 1909an jasoko du. Era berean gertatzen da adibidez azkenekoarekin, Martin Martinez Urruzunorekin, honek 1959an Aranoko Aranola burdinolaren jabetza zuen, baina aldi berean Hernaniko Urruzuno burdinolaren jabea ere bazen. Eta hemen, beste Gipuzkoar hola gizonen aipamenak, Joan Lopiz Legarra eta Miguel Beltran Elketa adibidez Aranoko burdinoletan ibili ziren. Gartzia Olamendi Oiartzuarra Arranbiden, Juan Martínez Zuloaga bere semeekin Anizlarrean, hau Oiartzuarra, eta hemen pixkat errepikatzen dira leheno esan dizutenak, ez? Oiartzuarrak Rentierrearak Anizlarrean, Tolosarrak Leitzaldean. Ze gertatzen da 16. mendean? 16. mendean, burdinolen jabetzan, laizter, izen handiko personaiak agertuko die, nabarmenduko die. Aipatzeko da ere bai, hemen hutsune badagola, 15. mendearen erdialde eta 16. mendearen hasiera arte hortan, dokumentazio hutsune izugarria dago, ziurrenik erreinuak bizitutako egoeran ondorio dena. Hala ere, 16. mendeko prozesu judizialean bitartez eta dokumentazioen toki aldatzen bitartez, zeharkako zenbait referentzia ere lortzea posible da. Baina, hutsune desente dago, 15. mendea, 16. mendearekin lotzeko. 16. mendean, burdingintza garatzen joanen da, erreinua konkistatu ondoren ere egoera nolabait egonkortzen joanen da, eta burdingintzak etekinak lortu aina eta errentagarritasuna handitu einean, burdingintzarekiko interesa ere handitzen da, eta ja beste estatus bateko hola jaunak agertzen dira burdinola hauetan, ez? Orduan, 16. mendetik aurrera ohikoa izanen da, merkatari familiak, burgesak, eta baita ere zenbait jauregitako jaunak ere burdinolak bere egitea. Ze Nafarroan, etzen ohikoena izan burdinolak noblen eskuetan egotea. Nahiko esporadikoa edo nahiko gutxitan tokatu zen noble bate burdinola jabetzan izatea. Batez ere, 16. mendeko 30. hamarkadetik aurrera jasoko Nafar burdingintzak bultzada berri bat. Burdina nazioarteko Atlantikoko merkatu garrantzitsu hortan txertatuko da, eta industrian ere eraldaketak gertatzen dira, eta esan dezakegu 16. mendeko bigarren erenetik aurrera, dinamikotasun handiko garaian sartzen garela. Adibidez, 1525 eta 1555 bitartean Anizlarrean zeuden burdinola kopuruak 15. mende erdialdekoekin parekatzen dira, ez? Berregiten direlako horietariko asko. Informazioa ere bai asko ugarituko da momentu honetan, aurretik zegoen hutsune hori horren kontrara, eta batetik lehen aipatu dizuedan 1525ko hitzarmena sinatzen dute burdinolek, sistema fiskal berri bat osatzen dute, eta bestetik burdinaren eskaria ere handitzen da. Eta hemen, Gipuzkoara etorriko jendearen interesat, batez ere merkateriana ere,
asko handituko da. Zenbait adibide ekarri dizkizuet, hauek batez ere 16. mendeko 2. herenetik 80ko hamarkada bitarte izan ziren. Bertan urte tarte horietan izan zuten bereziki interesa. Bereziki interesa jabetzan, ondoren errentan eta merkataritzan ere aurkituko dute, jarraituko dute. Baina jabetzan batez ere garai horretan. Zenbait izena aipatzeko, adibidez Pedro Sánchez Alkaiaga daukagu. Lesakako Endarlatsa Burdinolaren jabea zen, Endarlatsa Burdinola dago mugan, Gipuzkoarekin, eta iparraldearekin. Eta Alkaiaga hau ere Hondarribiako artilleria eta munizio maiordomoa zen, garai berean. Nafarroako konkistaren urteetan artilleria asko bidali zuen Hondarribitik Alkaiagak, eta 1555ean Eugiko Burdinolan zegoen. Zer gertatzen da, Eugiko Burdinola koroak bereganatzen dola, errege Burdinola bilakatzen da. Orduan Alkaiaga, hemendik aurrera, Hondarribia eta Eugi artean ibiliko da. Eta tartean, bere Endarlatsako Burdinola ere izanen du. 1557ean esaterako Nafarroako erregeordeari jakinaraziko dio Eugin 2 urte daramatzala, munizioa egiten eta laguntza eskatuko dio. Eta urte berean ere laguntza eskatuko dio erregeordeari bere Endarlatsa Burdinolarengatik zergen barkamena lortzeko. Oso ohikoa izanen da zergen barkamenak eskatzea, ez? Eta beti nahiko aitzakia edo arrazoi berdinak errepikatzen dira. Kasu honetan, Alkaiagak barkamena hau lortzeko esanen duena da, bere Burdinola mugan dagoela, Frantziarekin, batez ere eraso asko jasoko dituela, eta beraz lehen gaiak lortzeko ere arazo asko dauzkela. Eta beraz behar dola laguntza hori, zergak barkatzea behar dola. 37ean eskatzen du barkamen hori, baina 1555ean sinatu zuen Kaineteko markesarekin ere sistema fiskal horren aldaketa. Bera izan duzen gaina ordezkarietako bat. Beste pertsonaia bat izanen da Pierres Gamon edo Pedro Camon, dokumentazioan bi modera agertzen da, eta bere emaztea Emilia Gabiria. Hauek errenteriarrak ziren, eta Anizlarreako Burdinoletan izan zuten interes berezia. 1557ean Gamonek Goizarin Burdinolaren erdia erosi zion Jones Ezkurrari, Burdinolaren erdia zuen Jones Ezkurrarekin batera, eta Jones Ezkurra honek bere zatia Esteban Amolaz Oiartzuarrari saldu behar izan duzion zorrengatik. Hau da, Burdinola osa ere Gipuzkoarren eskutan zegoen, bilabeak Gipuzkoarrak ziren. 1558ean ere Urdailue Burdinolaren erdia erosiko dio Cristobal Bergarari, hau ere Anizlarrean dago Goizuetan. Eta esan dezakegu Pierres Gamon hau merkatariola jaun irudia oso ongi errepresentatzen zuela, Pierres Gamon honek. Zergatik, Burdinolak zituen jabetzan, Burdinola horiek errentan ematen zituen, baina hala ere bera arduratzen zen produktuak burdinak merkaturatzeaz. Eta baita ere askotan lehen gaiak eskuratzeaz. Adibidez, 1557ean Goizarin Burdinola errentan eman zion Joan Murua Donostiarrari, 6 urtetako errenta kontratu bat izan zen, 120 kintaletakoa, ez? Eta Muruak Burdinola errentan hartu zuen, Burdinolaren administrazioa izanen zuen, baina ekoizten zuen burdin guztia Gamoni saldu barko zion 12 errealetan. Eta Gamon arduratuko zen errenterianko lonjan burdinabak birsaltzeaz. Birsaltze honetan 12 errealetatik gora saltzen bat zituen, prezioa altuagoa bazen, desberdintasun hori bien artean banatu beharko zen. Eta gainera, Pierres Gamona, esaten du merkatariola jaun adibide badela, ze Burdinolatan sartuta egoteaz gain, itxasontzi jabeta maixua ere bazen, eta Europako eta Penintsulako hainbat iritera merkantziak eramaten ibiltzen zen, eta ingelesekin tratuan ere. Beraz, nazioarteko merkataritzan aritzen ziren eta Nafarroako burdingintzarekin lotera zuten pertsonai
bat baino gehiago aurkitzen dira, garai honetan Nafarroako burdinoletan. Beste bat izanen da adibidez, Antonio Egino azkoitiarra, hemen 3. duzuena. Antonio Eginok 1550ean Leitzako urto burdinola erosiko du, baina urte batzuk geroago Sevillako kontratazio etxaren faktore izanen da, eta Carlos Bosgarrenaren eta Felipe Bigarrenaren kontseilari eta kontularia ere. Leitzako burdinola erosiko dio Lekumerriko bikote bati, 300 dukateketan, eta erosi bezain laizter, 30 urteko barkamen bat jasoko do, eta burdinola errentan emanen do. Nori emanen dio burdinola errentan? Anton Jartuari, debatar bati, beste gipuzkoar bati. Eta burdinolaren administrazioa edo kontuak bere bi azkoitiar kideren eskuetan utziko ditu, hau da. Antonio Eginok bazuen kapitala burdinola erosteko, burdinola berritzeko, baina beraien administrazioa 3. eskuetan uzten du. Gainera, agintzen du, badago dokumentazio bat, non agintzen duen bere Gipuzkoako hiribildu eta portuetan zein Leitzako burdinoletan sortuta bere burdina itsasoratzeko eta pleitatzeko agindua, ematen du dokumentu batean. Beraz, esan dezakegu, 16. mende erdialdeko hamarkada horietan izan zutela parte hartzerik handiena Gipuzkoarrek burdinoletan. Ze adibidez Antonio Eginok 1530ean ja urtoko burdinola salduko du. Berak 300 dukatetan erosi zuen eta 1214 dukatetan salduko du. Hau da, izugarrizko aldea dago. Ze gertatzen da, berak burdinola erosi eta berregin zuen hortan asko inbertitu zuela eta gainera burdinola nagusiari olatxoa ere, burdinola txikia ere erantzi ziola, ez? Aldaketa teknologikoak gertatzen ari ziren momentu hortan. Eta hemen zerrendan ez dago, baino aurretik aipatu dizueten Martin Pérez de Segura Donostiako eskriba eta merkataria ere beste adibide bat izan da, ez? Gipuzkoarrola gizon hauena. Haunek Sarasain burdinola erosi zuen Leitzan, badirudi burdinola hau mende hasieran kruzartarrena zela, familia aberats merkataria familiarena, eta zenbait lekukok dokumentazioan diotenez Donostiako merkatari bati saldu zioten burdinola. Baina merkatari honek bere utzikeriagatik, ziurrenik ez zuelako burdinola martxan jarri, ez zuelako ardura hartu, desegin egin zen burdinola. Eta 1550ean saiatuko da burdinola hori berregiten. Eta azkenean, Leitzako kontzejuak emanen dio lizentzia eta berregingo du. Baina, Perez Segura hau, Pedro Gamon bezala, edo Pierres Gamon bezala, ez da soilik burdingintzara, ez du soilik burdingintzala eginen. Bere negozio askoen artean bat izanen da, burdinola hau berregitea eta martxan jartzea, baina 1550ean esateko itsasontzi bat erosten du merkataria delako. 1550ean berregin zuen Sarasain burdinola, baina 73erako saldu zuen. Bai Antonio Eginok, baita Martin Pérez de Segurak ere, Antonio Elizalde Tolosarrari saldu zizkien burdinolak. Oda, berriz ere, Gipuzkoar badago Leitzako burdinoletan. 3 burdinolaren jabe egin zen, Sarasain, Urto eta Eskibarkoa, eta hau bai zuzenean burdinoletan lanean aritzen zela, ez? Berak hartzen zuen administrazioa bere eskuetan. Hitzarmenak sinatu, lehengaiak lortu eta produktuak merkaturatzeko tratuak egin. Beraz, Olajaun merkatari lanetan jarruntzuten guzi hauek, sarri ekoizpen prozesua, produktuaren merkaturatzea dena kontrolatzen zuten, ez? Burdinolak eraikita berreraikitza arduratzen ziren, eta horretarako adina kapital zuten, ez? Bazutelako egin zezaketen. Gainera, momentu honetan, ez? Hauek izanen dira burdingintzan eta burdinoletan aldaketak eginen dituztenak. Momentu honetan eraikiko dira olatxo gehienak, burdinola txiki gehienak burdinola nagusien alboan. Beraz, hemen sortzen da, niri ikerketan sortu zaiten galderatako bada, non dagoen muga, ez? Merkatari hola gizon, burdinola jabe, ea definitu daitezkeen, edo askotan bat baino gehiago. Hau da, personaia batek
izen bat baino gehiago hartu dezakean da, ziurrenik ala da. Bakoitzaren kasuistika oso desberdina zelako. Bale, 16. mendearen ondoren, ze gertatzen da 17. mendean? 17. mendea iristearekin, esan dezakegu burdinola gehienen jabetza nolabait egonkortu egiten dela. Hemen ere, 17. mendean zehar dokumentazioa gutxitzen da, Nafarroko burdinolen inguruan, eta horrek ere zailtzen du nolabait garai hau definitzea. Baina, esan dezakegu, 16. mendeko dinamikotasun hortatik at, 17. mendea lasaiagoa dela salerosketa edo truke horien prozesuan. Tradizionalki krisi garaitzat hartzen dena 17. mende hontan, aldaketak ere gertatzen dira, baina salerosketa horiek ere nolabait apaltzen dira, udalola asko sortzen direlako, hau da, kontzejuek burdinola asko berenganatzen dituztelako, eta beste asko maiorazkoetan ere txertatzen direlako. Oraindik ere, 17. mendean zehar, Gipuzkoarrak aurkitzen dira Nafar burdinoletan, eta hemen 3 adibide ekarri dizkizuet. Bat izan nintzen Miguel Aristegi eta kapitainarena, honek Leitzako Astibia burdinola bereganatu zuen, ez dakit ziur, ez dut aurkitu salerosketa hitzarmena, hau da, ez dakit noiz bereganatu zuen burdinola, baina 17. mendeko 80, 60 eta 80ko hamarkaden artean Astibia burdinola berea zen. Miguel Aristegi eta gizon hau, garaiko ontzi eraikitzaile garrantzitsuenetako bat zen, eta 1630an estatuta dauket burdinola berea zela errentan eman zula, eta bere maizterrak minerala erosi zuen Gorritin erosten zutelako minerala, errege fabriketarako burdina egiteko. Suposatu dezakegu, agian errege fabriketako burdina hori ontzigintzarako zela, ez? Kontutan hartuta Miguel Aristegi eta ontzigile garrantzitsua zela. Miguel Aristegi eta 1618an hiltzen, zendu zen, eta bere andreak, Mariana Perezek hartu bat zuen ardura ere amaitu gabeko ontziak egiteko, Astibia burdinola saldu, azkenan saldu ginen du. Gainera, badirudi Aristegi eta kapitainak bere negozio asko bere arrebarekin, Grazia Atotxarekin egiten zituela, eta kasualidadez, Grazia Atotxa hau ere, 17. mende amaieran, Eratxungo Iturbieta burdinola aurkitzen dugu. Bertako gizona zituen zorrengatik, Grazia Atotxarekin zituen zorrengatik, burdinola bere ganatzen du. Eta azkeneko adibidea, garai honetakoa izanen da Felipe Duboisena. Felipe Dubois Donostiako bizilaguna zen, eta Goizuetako, Nizlarrako Elama burdinola erosi zuen, 1680an. Hemen ekarri dizuet erosketaren ondoren, Orregako kolegiatarekin sinatutako zentsu enfiteusikoaren dokumentazioa. Ze Anizlarrea Orregako kolegiatarena zen, eta beraz burdinolek kolegiatarekin sinatu barra zituen hitzarmenak, eta ez kontzejuarekin, Goizuetako kontzejuarekin. Zeintzen Dubois hau? Dubois Flandiar jatorriko merkataria zen, merkatari donostiarra. Frantziarren erason ondoren Gipuzkoara etorri ziren merkatari Flandiar horietako bat. Eta momentu hontan, beste hainbat merkatarekin batera, Gipuzkoar jatorria eta kaparetasunan hartzeko prozesua murgilduta egonen da. Ez dakit horrek zerikusia daukean Goizuetako burdinola erostearekin, baina, garai berean kokatzen diren gertakariak dira. Gainera, nabarmentzekoa da, Duboisek 1680an erosiko duela Elamako burdinola, eta 18. mendean zehar, mende guztian zehar, bere familiari lotuta jarraituko dela, hau da, ez du salduko burdinola. Honekin, 3 adibide honekin erakutsi nahi nuena zen, 17. mendearen 2. erdialdean, Gipuzkoan kokatu daitezken zenbait merkatarik berriz ere erakusten dutela interesa, ez, Nafarroko burdinoletan.
baina ja da 16. mendeko bizitasun hortatik desberdina den garai bada. Agian ere, Gipuzkoan, burdinolen jabetzak geroz eta lotuago zegoelako, maiorazkoetara, merkatari hauek agian aurkitzen duten Nafarroan aukera hori ez, inbertitzeko eta beraien negozioak diversifikatzeko. Hau dena batez ere, Leitza, Anizlarrea, Eratsun, Ezkurra inguru hortan gertatzen da, ze 17. mendean Bortzirietan beste prozesu bat gertatzen da. Bortzirietan batez ere, 16. mende eta 17. mende hasieran jabetza oso atomizaturik dago, hau da, 6 kideren artean burdinola bat zeukaten, 4 kideren artean, 17. mendean ze gertatzen da. Batez ere jabetza udalek bere ganatzen dutela. Lesakan batez ere 17. eta 18. mendean, bertan zeuden ia burdinola guztiak udalolak izanen dira. Bai, hau da beste prozesu bat gertatzen da bertan. Eta jabetzaz gain, badaukagu maiztertza, errenta. Hamaseigarren mendean, jabetza eta errenta aldentuz joanen dira, berdiaroan ohikoa izanen da burdinola jabeak, hola gizonak, baita ere, administrariak eta burdinolen ardura eramanen dutenak izatea, baina ja 16. mendean administrazioa eta jabetza aldentzen joaten dira, eta ohikoena da errentan ematea burdinolak. Hainbat errenta formula egonen dira, Gipuzkoakoen oso antzekoak direnak errepikatzen dira, eta ohikoena izanen da burdinolarekin bat errota, etxe bizitza, baratzeak eta gainontzeko instalazio eta onurak ere hartzeaz. Ez da soilik lantegia ematen errentan, baizik eta lantegian inguruan dagoen konplexu industrial guztia. Era berean, jabetzan, esan dizuet, Donostia, Errenteria eta Tolosako jendea nabarmentzen dela, maiztertzan edo errentan batez ere gertuagoko herrietako jendea nabarmentuko da. Ez Berastegi, Hernani eta Oiartzungoak. Eta maizterra hauek, izan ez juzte burdinolak maiztertzan, baina Nafarroan baita Gipuzkoan ere, errepikatzen alde batetik bestela ibiliko dira. Hau ere ohikoagoa izanen da Anizlarrea eta Leitzaldekoan, Bortzirietan ohikoagoa izanen da bertako jendeak izatea maiztertzan burdinolak. Eta jabetzarekin gertatu antzera, errentan ere izenak errepikatzen joaten dira, ez? Ja bat aipatu dizu lehenago, 16. mendean Juan Murua Donostiarra adibidez, Goizuetako eta Leitzako burdinoletan ibiliko da, horiek ukiko ditu errentan. Esan dizut, nola Pierres Gamoni Goizarin burdinola hartu zion errentan, baina urte batzuk beranduago Leitzako Inurrista burdinola ere hartuko du, eta aldi berean Leitzako Errezuma burdinolaren burdinak erosten eta merkaturatzen ibiliko da ere. Hau ere, Ola Jaunekin gertatzen zen antzera, bere jarduna aldatzen joanen da, ez? Burdinolak administratuko ditu, baina aldi berean ere burdinak merkaturatuko ditu, beste burdinola batekoak. Momentu honetan ere, aurretik aipatu dizuten beste maizter bat ere errepikatzen da, Anton Jartua de Barra izanen da. Leitzako urto burdinola etorriko da lehenengoz Antonio Eginoren eskutik, baina 1557an, 53an sinatzen badu Antonio Eginorekin, 5 urte geroago, Andueza eta Matxaringo burdinoletan egonen da. Araitzko udalerrian, Atailun, eta Areson. Eta burdinola hauek beste gipuzkoar batenak ziren, Pedro Lekeda Donorenak. 17. mendetan, maiztertzan ibiliko diren hola gizonak errepikatzen joanen dira. Adibidez, oso ohikoa izanen da, Leitza eta Aresoko burdinolak maizter errentan dituzten hola gizonak, berastegikoak ere izatea. Eta bat baino gehiago, burdinola baten baino gehiagon errenta pilatzea. Hemen da, taula hau da, nire ikerketan ateratako taula bat, jatorri Gipuzkoarrako maizterrak Nafarroko burdinoletan noiz egon ziren lanean. Eta amaitzeko, karri dizut azken adibide bat, nahiko
aberasgarria eta polita denaren nire ustez, erakusten duela nolabait jendearen produktuen eta kapitalaren edo diruaren joan etorri horren konplexutasuna, ez? Esan dizueten Atailuko, Araizko, Andueza eta Aresoko Matxarin Burdinolen jabetza eta maiztertza 16. mendearen erdialdean Gipuzkoaren eskutan ere egonen da. Anduezako jaunaren burdinolak ziren, baina Anduezako jaunak 1558an Atailuko Anduezako burdinola berregin nahiko du eta horretarako Gipuzkoar Donostiako merkatari bati laguntza eskatuko dio. Ez? Dirua eskatuko dio, aurreratzea eskatuko dio. Martin Ibañez Ibaizabali. Ze gertatzen da? Ez dakit oso ongi nola eta zergatik, baina Anduezako jaunaren semea ezkonduko da Martin Ibañez Ibaizabalen alabarekin. Ziurrenik garaiko ezkontza estrategien ondorioz. Eta urte batzuk beranduagoia, bi burdinolak, Matxaringoa eta Anduezakoa, ez dira jaunarenak izanen, baizik eta Pedro Lekedanorenak. Pedro Lekedano aldi berean zen, jaunari dirua aurreratu zion Ibaizabalen suia. Bai, ziurrenik sortutako zorrengatik, Lekedanok burdinolak bere ganatu zituen momentu honetan. Eta hemen da horren interesgarria den dokumentu hau, ez? Pedro Lekedanok sinatuko du Anton Jartuarekin konpainia komertzial bat, burdina saltzeko, merkaturatzeko. Baina, konpainia komertzial hau sinatzen duen urte berean, momentu berean, Lekedanok emanen dizkio Jartuari ere, Andueza eta Matxaringo burdinolak errentan. Orduan, errentak iraunen du, konpainia komertzialak iraunen duen bitartean. Hasiera batean 2 urtetako errenta izanen da. Konpainia komertzial honek erakusten duena edo da, erakusten digu burdingintzaren ikerketan jaso daitezken alderdi asko. Merkataritza ez da soilik merkataritza akordio bat. Hau da, merkataritza akordio bat bai bada, ze burdinaren kantitate, kalitate, pisu eta prezioak zehazten dira, ez? Zer sortu barra duen Jartuak burdinoletan, baina horietaz gainere zehazten da lehen gaiak nola lortu behar dituen, nola landu behar dituen, zenbat idi erosi behar dituen, zenbat gurdi, hau da, dena. Eta baita ere, nora garraiatu behar dituen burdinoiek eta non salduko diren, ez? Adibidez, minerala Aralarko meategietan lortu beharko du edo Gorritikoetan, eta horiekin nahiko ez badu, Berastegiko oringo meategietan edo Leitzako Irusoko meategiekin osatu beharko du. Ikatza ere Araizko eta Gorritiko basoetan eta Aresoko basoetan lortu beharko du. Eta konpainiarekin betetzeko Jartuak ere zin egiten du burdinola horietan olatxoak eta sutegiak eraikiko dituela. Eta hemen, Andueza eta Matxaringo burdinolaz gain, Berastegiko plazaola burdinola ere sartzen da tartean. Anton Jartua momentu honetan dago Nafarroko burdinoletan, baina baita Berastegiko plazaola burdinolan ere maizter bezala lanean. Eta burdinak sortzen Nafarroko burdinoletan sortutako burdinoiek Donostiara eraman beharko ditu Jartuak, Donostiako Lonjara, eta bertan Lekedano arduratuko da burdinak pleitatzeaz eta seguratzeaz, eta itxasoz Sevilla eta Kadizera eramateaz. Eta bertan denda eta ordezkari bat jarriko ditu Lekedanok. Eta ziurrenik bertatik Ameriketara edo beste merkatutara bidaltzeko. Ekarri dizuet adibide hau, oso ongi erakusten duelako ez, Ola Jaun eta Ola Gizon Gipuzkoarrek Nafarroan egindako burdinak nola gero zabaltzen ziren, eta hori harremanen truke eta unibertso zabal hori zenbaterainokoa zen, ez? Iruditzen baitzaigu ere Nafarroa hor dagoen toki txiki bat dela, burdinola gutxi zituena eta oso tokiko ikerketa bat izan daitekena, nola zabaltzen diren ikerketa gaiak eta harremanak eta pertsonaiak, ez? Eta, amaitzeko esan,
Nafar burdinolek eta burdinaren merkataritza Gipuzkoar asko erakarri zituztela 16. eta 17. mendean, baita Berdi Aroan ere. Eta askotan zaila izanen dela Nafarroako ekoizpen hori Gipuzkoakoagatik bereiztea, ez? Nik uste hobekiago ulertzen dela, esanez Gipuzkoako burdingintzaren luzapen bat izan duzela Nafarroakoa ere. Ze askotan personaiak, izenak, kapitela alde baten eta besten errepikatzen dira, ez dira bereiz, ez dira desberdinak. Eta bestalde ere esan, Nafarroako burdingintzak horren tokikoa dirudien horrek arrakasta edo izanen duela eta jarraituko duela, ze jarraitzen du 19. mendera arte, bertan dabiltzan merkatari eta olajan hauek diversifikazioa oinarritzen direlako, ez? Burdingintza ez da beraien negozio bakarra. Burdingintzaz gain, burdinolez gain beste hainbat esparrutan inbertitzen dute eta horrek ahalbidetzen diote ere burdingintzan inbertitzea. Burdingintza gaizki doanean, beste negozio batean sakonduko dute eta gero itzultzen dira. Eta horrek bai bermatzen du burdinolak martxan jarraitzea. Eta, nik uste ja honekin bukatzen dutela. Eskerrik asko. Bale, norbaitek galderarik baldin badauka, mesedez altxatu eskua eta hurbilduko dizuegu mikrofonoa, bale? Bestela nik atakatuko dut malen galderekin. Norbaitek, galdera bat hor. Ez daki behar dela. Entzutea? Pixeta da. Gipuzkoako burdinolakin badakazu esperientzia, informazio badakazu? Bai, baina asko ikertuta daude Gipuzkoako burdinolak eta burdingintza. Ez dakit nola... Idia Zabaraldekoak eta hola? Ez, hori jaurrutik gelditzen zait. Zuruaga, horre egertu dira batzuk eta burdinola basan Zuruaga izenekoa, ez da bilatzen... Idia Zabalen. Ez da bilatzen informaziorik, eta hori zen. Ez horrein ez iritsi. Norbait gehiagok, galderarik? Zea, esan duzu, Aristegi eta Grazia de Atotxa, hori ikusi zuten burdinolak, baina pea zian ontzegileak. Ontzegileak zian. Azkenean frakasatu intzuten ontzegintzan. Eta mendikako ontzizaleak euki aldituzte zea burdinolak Nafarroan. Oie bezala. Aurkitu ditoten bakarrak oiek dira. Aristegi eta Kapitaina eta Grazia Atotxa. Zatik, behar ontzitako behar zituzte burdila eta burdinoletan. Aurkituten referentzia bakarrak oiek dira, oienak dira. Oiena bakarrik. Bai, ontzigintzan eritzen zirenak, bai. Gehiago egongo dira, Bai, ziurrenik. Topatu beharko ditugu. Gehiago egongo direla, seguro. Baina askotan loturak ere kostatzen da dokumentazioarekin. Asko kostatzen zaita, ez hau kasualidez aurkitu nuen lotura hau. Baina, bai, segurezki, ziurrenik egonen dira. Eta beti Nafarroan bertako burnila egin da lana? Bai, bueno, ez, beti ez. Ekartzen zen itxasotik Bilboko, Bizkaiko minerala ekartzen zen, baina ez zegoen baimenduta. Baimena zeuken bakarra, Urdazubiko monasteriaren burdinak ziren, burdinolak ziren. Errege zedula zeuken bakarrak. Baina gero Bortzirietara eta Goizutaldeara eta sartzen zen asko. Bai. Batez ere, ibai garraioa alboan, gertu zeukan... Urruti zagalako. Gipuzkoan asko sartzen bezala, eta batez gehien esaten da, 16. mendean dola, Bena de Somorrostro. Oso ezaguna bezala. Bai. Bena de la Marre, bai. Bena de la Marre, bai, esaten zaio, itxasotik iristen zelako. Bai, itxasotik ikarrita, bai. Bai, baina batez ere, hori ere Nafarroako burdingintza nabarmentzekoa da, ez? Bertako burdina asko erabiltzen zela.
Baina hona zan kalidade honeko ez da, zerrik Hombre, ziurrenik etzen bagea Bizkaikoa, Gipuzkoara ekartzen kostatzen zan ainakin, kalidade ziurrenik honeko izan. etzen Bizkaikoa beza, ez, kalidade txarreko goa zen. Eta burrilloik zertan erabiltzen ziren? Aingurak egiten, o... Hiltzek egiten ziren, hiltzek, barrak, bai, holako produktuak. Eta gero horiek ja, askotan gainera dagoen susmoa da Nafarroko burdina, ze bereizten zen Nafarroko burdinare Gipuzkoarretik, adibidez lonjetan bereizita gordetzen zen, esaten zelako kalidade txarrakoa zelako, merkeagoa zen bai, baina badago susmoa sarritan Gipuzkoarrek Nafarroko burdina saldu zutela Gipuzkoarra bezala, onura handiagoak lortzeko. Ze karo, askotan izenak errepikatzen diren hortan, eta badaude salaketak ere, burdina saltzekoan ez zutela pixatu, ez zutela, bai, euskalo, hor dago, bai, mundu bat. Bale, eskerrik asko. Zuri. Ni bakarrik galdera, barkatu hemen dago galdera bat, bai. Urdazubi urdazen monjeak monopolio izan zuten eta zenbat urte duraitzen zuen monopolio haiekin. Noiztik noira burdinolak? Bai. Beherdiarotik 19. mendera arte eukizituen burdinolak. Aurren eukizuen burdinola bat, monjeena, monasterioaren zena, eta 1584ean uste dut, hori dela data, eraiki zuten beste bigarren burdinola bat, baina Baztango herriarekin partekatuta. Eta orduan, bi mendez, bi burdinola eduki zituzten. Eta ero bakarra. Eta bai, monjeek, fraileek zuzenean administratzen zuten. Ni bakarrik zalantza bat edo, osea, nafartar burdina orduan oso posible da heltzen zala Frantziako ontzigintzara, hori posible litzateke? Osea, produktu eskuragarri eta hurbil bat izan leike hegoaldeko Frantziako zonalde horretan. Baina, 17. mendean, Gipuzkoatik salaketa asko eta traba asko sartzen die, ze Gipuzkoak probintziak ezin du kontrolatu Nafarroatik Frantziara sartzen den burdina. Orduan, hor bai badaude arazo asko. Eta saiatuko da debekatzen Bizkaiko burdina Nafarroara iristea, ez dakit lehiakortasunagatik, baina bai, salaketa asko daude hori, azkenan Frantziarako bide ezin duelako kontrolatu Gipuzkoak, Nafarroko burdinarena. Baina, karo, hor niri sortzen zaiten arazoa da, Nafarroko burdina ez dela agertzen dokumentazioan Nafar burdina bezala. Orduan, bai, ez dakit nola iritsi. Ez dago jarraitzen. Hori egian arkeologikoki jarraitu leike. Jakinda, nik zerakit itxasuntzi baten edo lako zozer, igual topatu eta nolakoa dan komposizio kimikoa edo lako zozer agian. Baina niko ia... Topatu beharko dugu. Nik hori ez da kontrolatu. Ni ez da. Bakarrik lagun batzuek egin dut alako gozak, baina baina tira oso interesgarria. Dena den, nik, justo zu ikertu duzun gaiaen inguruan, Espainiaen barruan badaude olako aldaketa super interesgarriak, ze baten Euskaldun Gipuzkoarrak porrotera, pikutara bidaltzen dute erregea eta zeharkatzen dute muga. Eta orduan, zuk erakutsi duzun justo mapa horretan ikusten da nola, existitzen diren olako merkataritza bide hauek saizten dutela nolabait kostaldea eta badoaz Frantziara zuzenen. Hemendik. Bai, eta nik, sorta izan nun, segon tipo bat erregearen zerbitzaria sana eta lan egiten zuen Euskal Herrian, eta kontrolatzen zituen iparraldeko basoak eta holan. Eta bagolako nola informe bezalako bat, eta idazten dio erregeari nola esan hori, Euskaldunek ematen dituzten arazoak, horietako bat, joten dirala adibidez Terranobara, eta hor, itxasuntzi horiek ezin dituztela konfiskatu. Baina beste arazotako bat da esaten dute, baten, hasten diala, eramaten, artilla. Markatu, artilla ez, bai, artilla eramaten dute,
osea, mesta, badirudi nola pasatzen dela Nafarrotik eta Pirinioetatik edo, heltzen dela... Bai, eta bastandik bai. Osea, zuk esan duzuna hori merkataritza, integrazio, osea, merkatuak nola integratzen dian, badirudi Euskaldunek osea, topatzen diotela nola buelta bat Espainiar zergei edo nik zerak edo Espainiar kontrol horri. Arazo asko onduziene bai Errenteriako bideak ingoizutatik, kontrolatzina zelako bidea, kontrolatzen ez zuten bidea zelako, kontrabando asko ere bertatik jaten zen. Claro. Bai. Kontrabandoa hori ja beste ikertzeko, ikertezine dan gaia. Mi esker malen oso interesgarria izan da, eta, bueno, galdera gehiagorik izbaldin badago, igual txalo bero. Bai, badago hor, badakau galdera, oso ondo. Bai, eskerrik asko, osea, ez da, demora akau. Bai, ez besterik gabe galdetu nahi nun, alderantzizkoa gertatu zen, esan nahi dut, hola gizon Nafarrik izan altzan Gipuzkoan. Jabetzan. Bai, jabetzan hori da. Nik ez ditut da aurkitu. Gara, askotan, nongoak ziren ere zehaztea zaila, ez kruzatarrak Iruñeko familia beratxo bat zen, baina azkar, beraietako adar bat Donostian finkatu zen azkar. Hainu estarrak bai, Iruñeko familia, Zangotzatik zetorren familia bat zen, Aranoko Burdinoletan finkatzen dira, baina gero berastegin bizi dira ere, eta berastegin badituzte Burdinolak. Orduan, karo, askotan, bai errezago egin zaineri ikustea Gipuzkoarra nola etortzen diren onera, baina gero askotan Gipuzkoarra dira, Nafarrak dira, nahasten zait, ez? Nongo jatorri hori, askotan definitzea oso zaila da. Baina batez ere Gipuzkoatik Nafarra, Nafarrotik Gipuzkoara gutxiago nik ez dut aurkitu, ez. Eta Nafarroko Burdinolen arrastorik, ze Gipuzkoakoak eta, gehiago de gutxiago zautzitugu, badakigu, baina pistarik badaukagu, baina Nafarroan geratzen da arrasto asko gutxi. Gelditzen da dexente, baina daude horrela. Eta gero zeta okerrago. Eta ez dago inongo plangintzarik, ez dago inongo babesik, ez dago horiek mantentzeko. Ez dira ezinezkoa dena mantentzea, baina badaude batzuk oraindik ere oso ongi daudenak. Eta igual, baten bat baldin badago eremu pribatu batean, bere jabeak zaintzen dituela. Eratsunen Iturbietako Burdinola, gero arma fabrika izan duzena ere 18. menderen hasieran oso ongi kontserratuta dago, baina bere jabeak, terrenoaren jabeak mantendu duelako. Baina bestela ez dago inongo babesik, ez inongo proiekturik, ez dago ezer. Ez pena da, bai. Inventari horiek ez zer ez dago. Bueno, galdera gehiagorik ez baldin badago, eskertuko digu Maleni berriz ere etorri izana, eta oso interesgarria izan da, eta eskerrik asko. Txalo bero bat emango diogu.